Eskoriatzara etorri gara, Nestor Arana hementxe alboan daukat, eta Nestor leku konkretu batean gaude, izan ere hortxe atzean, bertan ikusten ditugun eraikuntza horietan bizi zara zeu, horixe da zeure bizitokia, eta ez dakit gure ikusentzuleak jabetu diren, baina bertan eguzki plakak dituzue zuek teilatuan jarrita izan ere, bertatik jasotzen duzue zuek eguneroko energia. Zer da egin behar izan duzuena? Bueno, bada 5 urte hasi ginela horretan, eta hor lehenengoko fase bat egin nuen, 3 bat urtekoa, lehenengoko diseinu bat egin nuen, eta prozesu horretan egin nuen diseinu hori partekatu. Partekatu bizilagunen artean, eta partekatze hori, nik uste dut izan gakuetako bat, gero bizilagun danak bertara parte har izateko. Zergatik, datuak erakutsi ziren, datuak ikusi ziren, ze irabazi alzan, teknikoki zalantzak argitu ziren, eta nik uste dut hor sortu zela konfiantza bat. Konfiantza bat, non bizilagun danak ikusi dauen, ze onura daukien, ze arrisku daukien, ze kostu daukien, zenbat tardatu aldan nolabait errekuperatzen bertan inbertitu behar zen dirua, eta nik uste dut sortu zela giro, konfiantzazko giro bat, eta horrek ahalbidetu hauen, bizilagun danok bertara parte hartzera. Eguzki plakak jarri dituzue bertan, ez dakit eguzki plakak jartzeaz gain, zuen bizitoki horretan eraikinean edo etxe bizitza barruan aldaketarik egin behar izan duzuen, energia horrela jasotzeko, lehengo instalazioak balio duten, ez duten balio? Ez, inungo aldaketa egiten behar da. Bakarrik egin behar da aldaketa administratibo bat, bakoitzaren hornitzailearekin, eta horrekin nahikoa litzateke. Orduan, berez, gaur egun posible litzateke, bertatik 2 kilometro inguruan dauen edozein herritar sistema hontara gehitzeko. Zuek plaka jarri dituzu hortxe zuen teilatuan, Nestor. Ez dakit edozein lekutan jarri daitezken eguzki plaka horiek, edozein eraikuntza edo edozein etxe bizitzatan jarri daitezken, ezaugarri konkretu batzuk egon behar diren, bete behar batzuk dauden horiek jartzeko, hau da, bizitokian zaudetenean ez, eraikin horretan bizi diren X familiak ados egon behar duten jarri alizateko, ez? Hor badauz bete behar legal batzuk, edo bete behar batzuk, eta horrek errespetatu behar diaz. Hau da, teilatu baten jarri alizateko, baimena behar duzu, bizilagunen baimena behar duzu, eta hor bosketa bat egin behar da, eta boska kopuru minimo bat behar da. Eren batekin, adibidez, posible litzateke norbanakoak jartzea. Eta ondoren nahi badugu parte kolektiboak zehartzea, eskilerako argindarra adibidez, hor bosketa gehiago behar da. Boska gehiago behar diaz, 3 bosten. Aipatu duzu 8 familiak zuen etxerako egunerokotasuneko energia hortik jasotzen duzu, zuen eraikuntza edo etxe bizitza horietan aipatu duzu eskilerako edo argirako eta horretarako hori ere egiten duzu bide horretatik? Momentu honetan ez, momentu honetan horrekorik ez dago egin, baina aukera zabaldi dago, sistema flexiblea bada, eta urtean 4 aldiz aldatu alda parte hartzea, orduen hurrengokoan posible geuke eskilera sartzea. Eta ikusitea, nolako adostasuna daukagun, ez litzateke inonduko arazorik egin kasu honetan. Orain 2 urtetik zabiltzate energia horrela jasotzen, Nestor, zeure kasuan, ez? Zeure egunerokotasunean, pasada denboratxo bat, 2 urte bada. Nolako ari da izaten zuretzako propio esperientzia hau? Datuak nahiko ona diaz, eta gainera bizilagunak pozik gauz. Ideia bat egitea aldera, kanpoko energiaren beharra 40%ra jaitsi dugu. Orduan, eta ez plakakin bakarrik. Esango nauke 160 hori, aurreztu dugun 160 hori, edo nolabait kanpoko menpekotasuna jaitsi dugun 160 hori, 2 partetan banatuko litzateke. Bata da, plaketatik jasotzen dena, 130 inguru, eta bestalde ikusi duguna, eta ez bakarrik etxean bezala, etxean bakarrik, baizik eta eskieran baita, konsumoa jaitsi egiten dela. 130 emate, eta hori uste dugu dela, nolabait lehen aipatu duten 3 urteko prozesu horretan eztabaida sortzen da, kontzientzia bat sortzen da, eta kontzientzia horri eskerrak energia nolabait modu arrazional batean erabiltzen dela, eta nolabait energia hori gutxiago erabiltzeko joera bat sortzen dela. Argindarra ordu honetan merkeagoa da beste ez dakiz zer, garbigailu orain jarriko dut, ordu honetatik aurrera jarriko dut bestetan, zuek ere gauza horiek begiratzen dituzue, baina agian
eguzkiari begira. Hori da, hau da playera joatea bezala, playera joaten da, eguzkia dagoenean, hau antzera. Orduen, bai hori saiatzen zara, egokitzen eguzkiaren dinamika horretara, nik esango nuke naturarekin sinbiosi gehiago lortzen dela edo jarraitzen dozula, ezta? Aste bete lainotuta, orduan zer? Bueno, kasu horietan eta gure sistemak nolabait esango nauke plaketatik ez dator energia, baina nolabait sistema hau hibrido bat dela esango nauke. Hau da, guk hemen energiaren parte daukagu, baina sistema elektrikoak beste parte ematen dugu. Orduen nolabait bien arteko kolaborazioa bat izango litzateke. Eta nik uste dut hor dauela gakuetako bat, ezta? Zelan guk herritarrok daukagun boterearen parte, energiaren parte daukagu, eta beste enpresa batzuekin lan egiten dugu, beste parte hori eskaini ahal izateko, ezta? Eta nik uste dut bien arteko kolaborazio horretan hor dauela gakoa, ezta? Hortxe poliki basabiltzaten, Nestor, etorkizunera begira. Posible izango litzateke, beste kolaboratzaile horien laguntza izan gabe, argi plaka horietatik bakarrik eguneroko eta egunerokotasunerako energia lortzea? Bueno, nik uste dut zaila dela, batez ere gure konsumoa oso altua delako. Hemen kontutan hartu behar duguna da, plaka hauek elektrizitatearen parte, nolabait, edo konsumo horren parte ematen digula, eta hori da gure konsumo totalaren parte txiki bat. Gero kontutan hartu behar da, etxeak berotu behar diela, kontutan hartu behar da, kotxeak baditugula, eta hor kontsumoa askoz ere handiagoa da. Orduan, gaur egun, ez dut ikusten plakekin bakarrik posible izango denik. Horregatik aposta egiten dugu, egin behar dela konsumoa jaitsi, egin behar dela nabarmen, ezta? Eta nik uste dut hor badagoela lanbide bat, eta da etxe bizitza bere osotasunean ikustea. Eta nolabait birgaitzearen kontua be kontemplatzea bertan. Zatik gasean adibidez, hor joaten da energiaren gutxi gorabehera 3-4 ehuneko 75 inguru. Orduan birgaitzea, etxe bizitzaren birgaitzea kontutan hartzen baldin badugu, hor jaitsi ahal dugu baita nabarmen, ezta? Energia komunitate bat sortu dugu, hemen Eskoriatzan, Esnargi deitzen da, eta horrek ahalbidetuko dau proiektu handiagoak garatzea, eskala handitzea eta herritar gehiago txertatzea. Eta esango nauke, orain berri on bat eduki dugu, eta da atari batetik edo portal batetik posible dugu, edo eskaintza bat etorri jaku, auzo bat, bere osotasunean barne sartzeko, eta orduan auzo mailan egiteko azterketa hori. Eta nik uste dut hori eskalatze horretan pausu handi bat izango litzatekeela, eta aukera izugarriak sortuko lituzkela. Lege kontu batzuk eta badaude ere bete beharrak, ezta? Hori da. Orduan nolabait oztopo horiek saihestu ahal izateko horregatik sortu dugu baita energia komunitatea hau, ez? Zergatik aprobetxatu ahal dugu beste teiatu batzuk aprobetxatu ahal ditugu, eta lege mugak dituzten familia horiek beste teiatu horretatik aprobetxatu ahalko leuke energia, ezta? Orduan beste malgutasun bat ematen duzko, ezta? Energia komunitate hau sortzeak. Nestor, eskerrik asko, zeure esperientzia kontatzearren. Eskerrik asko zuei. Zeurei.